Arren hautsazu amalurra gaudenen bizien baile. Gartxot, Itzaltzuko koblakaria, bere herriko errealitateari buruz abesten duen trobadorea da. Bertsoen bidez, aurre egiten die agintariei. Gure kantua derekatu! Gure arbasuak ez ditugu ohoratu behar. Gartxot ibiltzen da Orreagako abadian fraiden zerbitzuko, eta orduan hor ematen da ikaragarrizko presio linguistikoa, kulturala eta barra, nafartarren kontra, euskaldunen kontra. Eko harresiak ehunatari, beti zabalik euskaldun bihotzari. Bere burua kokatuko du burruka hortan, sorkuntzaren bidez, burruka imposible hortan. Kantua da pixkat gailua, erreminta, ez da? Eta baina benetan hizkuntza da atzean daraman karga, ez da? Erresistentzia da pixkat igual mesua, ez da? Erraiozu ikasiko dudala, latinez mintzo den emakume polipat ezagutzen dudanean. Historioak duela 900 urte kokatzen gaitu Donejakue bidean bete-betean, kulturen eta jakiturien hartu emana etengabea den inguruan. Orreagak abade berria dauka, eta Gartxoten seme Mikeloten ahots miragarriarekin liluratuta abadiako kantore bihurtu nahi du. Baina horretarako Gartxot erbesteratu behar du. Gartxotek ez zuen sekulan onartuko semea txikitzea latinez kantazezan. Orduan kontatu duguna hori da, Gartxot nola izan zen fueratua, eizatua eta jazarria, Mikelot nola izan zen bahitua. Zer gelditu zitzaion Gartxoti horren aurrean irtenbide gisa, hori tragediaren parte da, eta hori hobe ikusleak ikustea bai. Goza zilen gaitiztek, Gartxoten balentringatik. Gartxot borroka kulturalen historio unibertsala da. Filma Arturo Kampionen ipuin batean dago oinarrituta. Markatu egin nuen, ipuin hori zerbaitek unkituan induela. Ikusi nuen nonbait nere burua, ikusi nuen nonbait Nafarroa, ikusi nuen nonbait Euskaldungoa. Badu zerbait, garbada hitzen bidez ezin kontatuzkoa, baina unkidura sortzen duena. Eta unkitzen zaitun momentuen ulertu duzu zerbait. Han etorri dan karga ulertu duzu. Eta horrekin hori izango litzateke nahikoa eta sobera filma horrek hori lortuko balu, ezta? Benito Lertxundik hartu du Elezahar Nafarronen musikaren ardura. Egin du, baino esango genuke egin zuen. Garai bat eduki zuen Benito Lertxundik Gartxoten munduan sartzeko, arakatzeko. Berak sortutako kantuak baliatu ditugu orain filmeko dramatizazio guztiari laguntzeko eta arima hartu dezan filmak. Hau oso gai zentrala dute Kondairan. Gartxot Somugaren pelikula bat da. Proiektua duela 5 urte inguru hasi zen. Lehenengo film laburra egin zuten eta orain luzea aurkeztuko dute. Beti bezala euren ohiko lengoaia eta animazioaren erremintak erabiliz. Eziko duk ordurako? Iduri, karikatura direla, iduri humoristikoa direla, irudi netako esperimentua oso interesgarria da. Eta nik uste lortu dugula emaitza, tragedia bat kontatzea, olako sudurrak dituzen personaien bidez. Aldaketak ez dituk denon gustuko izanen. Gartxot azaroaren 18an estreinatuko da Iruñeko zinemetan.